Maialen Arzak. ¡Oh! ¿Cómo puede ser verdad? Madonna. ¡Oh! ¡Es bonita! La isla bonita. ¿Cómo puede ser verdad? Kanta dezagun deno. Ja. Urte eta erdi honetan mundua izan da eztabaidaren labi bukatzear dela. Orain berriz guztiok labariso gaude, odola gorri, azala beltz bihurri, gazte bezain basati, uarte polita, zauriak garrasi, dardar eta luizi, noiz isilduko da labaren musika. Ze kanta, Ze munduaren amaia, ze paradisu ta ze San Pedroren ate, infernua hemen dago. Itxasoak su hartu baldin balezake, odola gorri, azala beltz bihurri, gazte bezain basati, uarte polita, zauriak garrasi, dardar eta luizi, noiz isilduko da labaren musika. Gitarra dauka, no? Bai, gaur antxon politagoa dago. Etxeta zure biztanle, zure palmanan ondo zure lur. Zergatik nago horren urruti eta zergatik zutaz beldur. Ta zergatik pentsatzen dut biztanleak azkenak izango direla, lehenago eraikiko dute. Deltako lur berrian volkano hotela, odola gorri, azala beltz bihurri, gazte bezain basati, uarte polita, zauriak garrasi, dardar eta luizi, noiz isilduko da labaren musika. Azala beltz bihurri, gazte bezain basati, uarte polita, zauriak garrasi, dardar eta luizi, noiz isilduko da labaren musika. Anjon, egin dezakezu Sumendiarena. Lagundu! Ez da Sumendiak ez du laguntzari behar. Aiba, tori laba! Laba badago. Gaztea.